Gaur, kontako izuten ipuinak izena du Ernesto. Ernesto elefantea. Pitu, hemen txedakeu Ernesto elefantea, bai. Papitu, Ernesto elefantea badakizue, bizizan, urruti. Ernesto, bere amatxorekin eta taldeko besteekin bizi zen. Pitu zenbat elefante zauden. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Egunero, ibili eta jan eta edan egiten zuten. Eta gauez, lo. Ernesto zoriontsu zen, ibili eta jan eta edan eta lo. Baina, azken aldian, hausnartzen hasita zegoen, zer gehiago ote zegoen bizitzan. Egun batean, oihan baten ondotik pasatu ziren. Zer da hori? Galdetu zion Ernestok bere amatxori. Oihan bat besterik ez? Erantzun zion amatxok. Ez duk elefante kumeentzako tokia. Baina, zoragarria ematen du, pentsatu zuen Ernestok. Eta, edonola ere, ni ez naiz elefante kumea txiki bat. Amatxo eta taldeko besteak ibilian, jan eta edanean eta berriketan, noski, ahaztu egin zait, elefanteek hitz egiten dute. Aritzen ziren bitartean, Ernesto oihanean sartu zen. Ixilik. Pixka batean jolasteko asmoz, esan zuen apeka. Berak aurretik ikusitako ez bezelakoa zen oihana. Kolorez, argi itsugarri eta itzal ilun misteriotsuak beteta. Ernesto liluratuta zegoen. Hauxe da oihana. Beraz, zirraragarria, baina beldurgarri xamarra. Ernesto oihanean barna ibili zen, gero eta barrurago. Handik pixka batera, gelditu egin zen, eta atzera begiratu zuen. Behar bada, buelta eman beharko nuke, pentsatu zuen. Baina, nondik iritsi naiz honaino? Ez zuen bide zorririk ikusten, eta ez zegoen nori galdeturik beraz. Sasitan aurrera egin zuen. Azkenean, topo egin zuen, bambu makilatxo bat murtsikatzen ari zen gorila batekin. Nola itezun da? Zorionez, pentsatu zuen Ernestok. Inguru hau ezagutzen duela dirudi. Barka,
esan zion Ernestok. Lagunduko zenidake? Galdu egin naiz. Eta amatxoren gana, bueltatzeko bidea zein den jakin nahiko nuke. Ez, Erantzun zion gorilak. alde hemendik. Ez duzu ikusten lanpetuta nagoela? Bambu puska berriro hauan sartu. Eta murtsikatzen jarraitu zuen zarata handiz. Tira ba, berekiko zioela. Ernestok soilgune batera iritsi zen. Laster, lehoi bat ikusi zuen, zelaian, etzanda. Barka, galdetu zion Ernestok. Lagunduko zenidake? Galdu egin naiz. Hene ba, pupu hartu aldezu, Mikel. Ez, hori da odola. Odola, papito. Eta odola onditea. Hori ez da botatzen. Eta lehoitxoai galdetu zion. Barka, lagunduko zenidake? Amatxo, aurkitu nahi dut. Lehoiak, begi bat ireki. Ondoren beste begia ireki. Eta esan zion. Ez. Zergaitik lagundu behar dizut. Eman bakea. Eta begiak itxi zituen. Aurrerago, Ernestok hipopotama bat ikusi zuen ibaian igeri. Barka, galdetu zion. Galdu egin naiz. Lagunduko al zenidake amatxoa aurkitzen. Hipopotamoak begiratu ere ez zion egin. Ez. Egin zuen. Ez dizut lagunduko. Eta igerian joan egin zen. Ernesto benetan kezkatuta eta triste zegoen. Bidean aurrera zijoala, kokodrilo bat ikusi zuen. Beldu zenbat hortz. Barka, lagunduko zenidake nire amatxo aurkitzen? Arren, kokodriloak begiratu bat egin zion Ernestori. Burua poliki astindu eta urpean desagertu egin zen. Ernesto negarrez hasi zen. Nola aurkituko zuen amatxoren ganako bidea, inork laguntzen espazion. Bat-batean, zaratatxo bat entzun zuen. Ez tristetu, laguntza behar duzu, esan zion, ahots txiki batek. Ez, zu ez zinateke izango, ni laguntzeko gai, esan zuen Ernestok. Ez dakit non dagoen nire amatxo, eta orain ezin dut aurkitu oianetik ateratzeko bidea, eta sekula santan ez dut amatxo berriro ikusiko. Baina ni banaiz zuri laguntzeko gai, esan zuen xaguak. Igo nazazu eta bidea erakutsiko dizut. Xagutxoa Ernestoren buru gainean jarri eta bidea nondik nora zen
esaten hasi zen. Hobe zen galduta egotea norbaiten ondoan, guztiz bakarrik galduta egotea baino, pentsatu zuen Ernestok. Baina sagutxoak bazekien bidea. Eta oihanetik ateratzeko bidea erakutsi zion Ernestori. Eta bapatean, Ernesto! Entzun zen. Amatxo! Esan zuen Ernestok. Ene ba, lastana. Irrintziri egin zuen amatxok. Nola pozten naizen ikusteaz. Oso kezkatuta egon nauk. Ni ere bai, amatxo, esan zuen Ernestok. Pozez bete-beterik zeuden berriro elkarrekin egoteaz. Eta sagutxoa ere Ernestori lagunduta poz-pozik oihanean galdu zen. Eta horrela bazan eta ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila toako oso ondo! Txalo! Eta bitu, oain ekarri ditugu Ernesto bezalako marrazkitxoak. Eta txanagoritxo zen. Txanagoritxo? Marrazkia eta gero? Bai. Bai, bale ba, bitu.